Bai, botatu egin duen izugarrizko lehiaketa bat, Durangoko batxilergoa zeukien ikastetxearen artien, ez da? Eta parte hartu zuten jesuitak institutua, Durangoko institutua, Pasegual institutua, Nevers, las francesas, eta San Francisco, las Clarisas. Eta lau talde horien artien, egon zuen lehiaketa ikastetxe bakoitzak igual 20 pertsona, eta 5 pertsona zituen, ez da, orduan, 180 inguruko bost ama zazpi urtetakoak egon ziren lehengo goi mailako batxilergoa. Lehen zen 5. eta 6. maila.